lasterriei egindako ekarpena undiena, zela herri bakutsak egiten zuen gatazka eta emanzipazio prozesua. Aukera paregabe auki izan nuen, emakume militantekin egoten duena, ez? Nazio askapen prozesu eta guztismo erginduta eta borrakan ziren emakumeekin egoteko aukera izan nuen. Eta abia jalako emakume horiek berdin epairatzen zituzten, ez? Eta gaina hiru zapalkuntza mota horiek ere guztiz identifikatuak zituzten, ez? Orduaren min ustartzen dira alde batetik diversitatearen defensa, eskartzen da puskate beste elkartruke bat herrien artean. Zuek bueltatu zaitezten zuen herrietara, jarraitu borrokatzen zuen helburuengatik, ez? Mugimendu feministako kide bezala, baituzu zuen helburuak jarraitu horiengatik borrokatzen, eta gero gu zuen lorpenetatik hau ere aprobetxatu dugu gara, ez? Irautza sozialista Europan eta herrien Europa barnean, herrien askatasuna, herrien emanzipazioa Europa berri horretan. Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.